Kontua da, askotan norberak eta gehienetan inguru hurbilak bere erabakitzeko eta ilusioak sortzeko eta fantasiatzeko gaitasuna moztu egiten diotela. 2005ean, Montblanceko refugio batean nengoela, nere gizonakin, inguruan gizona besterik ez nuen ikusten. Pentsatu nuen antolatu behar zela emakume talde bat, emakumezkotzeko. Emakume bat, talde bat antolatu Montblancera joango zana, eta hasieran nirea bakarrik zen ideia, bazan dagoeneko hogei emakumeena gutxienez. Taldeari izena bilatu behar zitzaion. Emakumeak, euskaldunak, mendizaleak. Ez zan erraza izan, baino otu zitzaigun. Mari, jainkosaren izena, mendiarekin lotuta, Mari Mendi. Lehengo egunean, beste Marimendi batekin eskiatzen nengoela, bat batean, begiratu genion kolari eta esan genuen, jo, zaharrenak gara, izugarria da, emakumeak eta, bueno, bat, edadeko jendea desagertu egiten da, aktibitateetatik. Neurri batean Marimendik horri eman nahi dio erantzuna. Emakumeak, aktiboak nahi ditu. 20 urteren buruan ez dala nire bizitzan mendia egongo? Eta zergatik? 85 urterekin mendia ere hor dago, hor dago zuretzat, gozatzeko. Bai, bai. Bada Joxe Anton Artzeren poema bat, Mikel Laboak kantatzen duena. Mendian zoazela askotan, ni behintzat askotan gogoratzen naiz. Ta maite ditut maite gure bazterrak, lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ikusten uzten. Oso polita da, ez da? Eta mendia gainera askatasun esparrua da. Gure gazte denboran, kalean presio handia zegoen, presio poliziala, eta euskaldunok, mendian askego sentitzen ginen. Euskal Herriko mendiak gureak diren bezala, goi mendia ere gurea dala demostratzeko gauza gara, eta Mont Blancen egoteak hori demostratzen zuen. Behin eta berriro, goi mendia ere bada emakumezkoa. Eta 20 emakume hauek, han geunden Mont Blancen, Mont Blanceko gailurrean, irrintzika, gure alaitasuna, gure hizkuntzan adierazten, zerbait handia egin duela pentsatzen. Ez da hazaña, kirol hazaña handi bat, baina bai da handia 20 Euskal Herriko emakume nagusi Mont Blanceko gainean egotea. Emakume euskaldunak, nagusiak, mendizaleak, munduaren jabe, mendiaren jabe. Aixetara, lau aixetara, lau aixetara, Euskal Herritik.